Ekonomia sustatzeko diputatu Imanol Pradalesek, kanpo sustapenerako zuzendari nagusi Gabino Martinez Arenazak, eta enpresak eta berrikuntza sustatzeko zuzendari nagusi Gorka Estebesek, bizita egin duten makina erremintaren 2 urteko 27. azokan parte hartzen duten, Bizkaiko 71 enpresen erakustokietara. Ibilbidean zehar Bizkaiko Foru Aldundiaren babesa berretsi die Imanol Pradalesek, bai enpresok gauzak ondo egiten dakitelako, bai eta berrikuntzarako naiz Bizkaiko produkzio sarea nazioartekotzeko egiten duten ekarpenagatik ere. Ekonomia sustatzeko diputatua gainera zorionak eman dizkie Bizkaian makina erraminta osagaiak eta osagarriak ekoizten dituztenei, krisi ekonomikorik latzenean ere fakturazioari eusteko eta fakturazio hori are handitzeko gai diren sektore bakanetako bat eratzen baitute. Bizkaiko aldun nagusiak azokaren inaugurazioan adierazi zuenez, ekonomiaren jarduera beheraka doan une goraberatsu hauetan, diru bilketak behera egin du, murrizketak egin dira, halako denboretan bada, laguntza eman behar zaie enpresei eta teknologiaren eta berrikuntzaren aldeko apustu egin behar da. Una huxetan bideratu behar da finantzazioa balioa sortarazten duten enpresetara, ondo giniko lana bultzatu behar baita.